Lafuentek eta Bai, hala Berto da. Romerok, halako Bai. hasiera faltsu batekin hasi gara gu ere. Vale, perfecto. Bueno, Segituan irratian. vale, zuk pasa hitza, orain bai, zuk esaten duzunean sartuko gara. Ados. Itxasoaren gainean esarkada tantaka. Orain zer ausartuko gara uda hontan neguzki batekin esan nizun. Ez zinela da mutuko. Orain ausartuko gara eskatu da Irratian denborak agintzen du, eta, bueno, zuzenen gaude Twitcheko kanalean, eta irrati bidez ere zuzenean sustatuko lagunekin. Luistxo Fernandez hortxe dugu ordenagailuaren beste aldean, eta teknologi albisteak eta euskararekin zerikusia duten albisteak ere partekatuko ditugu gaurkoan ere. Egunon, Luistxo? Bai, egunon, hemen gaude. Uste dut datorren ostegunean oporrak hartuko ditugula, aste santukoak, baina ostegun hau Twitcheko zuzenekoak gabiltza bai. Hori da, eta, bueno, gaurkorako albistetxo batzuk ere prest, sustatuko webgunean ere ikusgai, baina gurekin partekatuko dituzu batzuk, ezta? Bai, eta bat zure laguntza teknikoarekin kontroletatik sartu behar diguzula, albistetxo bat, joandan astean izan zen, baina, bueno, atera dugu, ama hizkuntzaren eguna, martxoaren 21 izan zen, udaberri astearekin, eta ekimen polit bat ikusi genuen, eta igual audioa sartu eta gero esplikatuko dugu. A ber, guazen ba, a ber. Ondet maberma ingo, rek me polo nosun koreni kina maden kibeo. Tokane yulupo biro, golo, tondo yulupo, no makogi, ninga, no bikorje. Ome kikisungri, ondet maberma ingo. Tobende kikisungri. Bueno, Afrikatik hasiko gara gaurkoan. Zuk aukeratu duzu. Ze hizkuntza da? Doluo. Doluo hizkuntza. Doluo hizkuntza, bai. 4,2, migiratu egin dut, eta 4,2 milioi pertsonak hitz egiten dute. Ba, orduan, ez da hain hizkuntza txikia ere, euskara baino bastante zerago. Eta entzun duguna, doinua hori izan arren, edo pixkat gogor iruditu arren guri, poema bada. Poesia bada, eta zer da guztia? Hori da, grabaketa hau bezala, anaitzek aukeratu duen grabaketa hau bezala, beste 70 bildu dira, eta joan dira biltzen azkenengo asteetan, ama hizkuntzaren egunean pixkat publikatu zituzten guztiak, PEN klubaren ekimenez. PEN kluba
da nazioarteko idazle elkarte bat, euskal kapitulu batera dukana, hau da dauka ordezkaritza bat euskarazko idazleek ere nazioarteko Bai. klubu horretan parte hartzen dutena, eta horko idazle eta kazetari bat da Urtzi Urrutiko etxea, eta berak jakinarazi zigun, hau zegoela, euskarazko mezu batekin ere zabaldu du, kontribuitu du zabalkundera, eta horixe izan da bideo maratoi bat antolatu dute martxoan zehar, hainbat hizkuntzatan, eta, bueno, aurretik ere egin izan omen dute, eskatu zaie hainbat hiztuni, ez dakit, ez PEM klubeko idazlea, baizik eta, bueno, gainerako, Begira. bueno, ez dakit poetak diran, igual poeta da irakurri duena hori, edo beste bere herriko olerki bat irakurri duena, agian badago informazioa bideo bakoitzen azpian, baina, bueno, 70 hizkuntza, Afrikako 22 poema daude, Asiakoak 14, Europakoak 14, eta danak YouTubeko bideo zerrenda batean daude. Ez dugu lotura hemendik pasatuko, baina bilatzen baduzue sustatuko portadan, gaur badago hor, PEN klubaren ekimenez, hizkuntzen poesia maratoia. Eta hortikan iritsik zaitezkete doluo hori zan? Bai, doluo, hori da. Doluo hizkuntza ikustera, entzutera barkatu, eta ikustera ere bai. Ikustera ere bai. Iztun bakoitzak, bai, bideotxo bat grabatzen du. Hori da, bai, bideo kolaborazioak dira. Hizkuntza horiek, internet alde guztietara iritsi da, eta telefono mugikorrak, bideoa, eta gauza hauek dana eskura daude, hizkuntza txikin eskurare bai, eta uste dut beste pieza bat ere baduzula, ez? Bai, eta entzungo dugu, Oraingoan Ameriketara egingo dugu salto. Bai. Tak alokchen yetel el pakat. Tesutuka, yankayop kutzip talop, pashop kumentalop, yetel ot elop kushish bakuntalop, chen yetel el tam. Bueno, beste hizkuntza bat, hauxe Yukatek maia. Maia, hizkuntza maia bat, Yukataneko penintsulakoa. Bai, hartu diot hizkuntza amerindiar baten doinua, gutxi gora, bera. Bai, bueno. Bueno, ez jankintasunetik, esan digun, ez dakit. Emakumezko hiztun bat zan, ez da? Bai. Eta gero, azpitituluak ere agertzen dira. Bai. Eta, bueno. Inglesez bintzat, eta, bueno, pues... Behintzat? Horita iruditu zain, nahi, sustatuko artikuluan, Errusiak... Bai, hori entzungo dugu, begira. Bai, jarri duzu ez, hizkuntza arrotz baten soinua hartu nion, eta... Bai, a ber, Jarri mesedez. Bai. Qaqoj sisau, qawi uvyani, qazapish'ej wileğup qops. Vo bzır xekutşijem şixebnağep. Şenxabzeri vuxhumağ, xımeç'ım vuqızışalhfığer zığep. Qaqoj siad. Bueno, Lucio. Hizkuntza honen fonetikak usten nau, ez dakit munduko esan espadiate edo aurkitzen duzu eta bideoan ikusten duzu zer dan, eta da adigera, dala Errusia hegoaldeko Kaukasoko hizkuntza gutxitu bat, eta esaten espadiate maparen kokapen horretan dagoela, enuke jakingo, orain iruditzen zaitu fonetika bat duela, nire ahoak ezingo lukeela erreproduzitu. Bai, ala da, Kontsonante saltxa bat. Bai. Esatu dute euskara zaila dela, euskara hizkuntza erreza da, nahi, eramateko estatu. Bai. Baina bai esaten, hori bitxia da, ez? Nola entzuten duten bestek gure hizkuntza, ez? Hori bueno, bitxia da. Danoi barbaroa iruditzen zaigu bestea, ezta? Erdera terminoa ere, bueno, erabiltzen duguna euskaldunok, beste hizkuntz, edozein hizkuntza da, erdi hizkuntza bat, ezta? Bueno, gaur egunean uste dut, bueno, erdera termino izteigo termino bat da, ez dugu gutxitasun keinurik emango, baina, bueno, erdera guzti hauek entzutea, hizkuntza osoak izanik denak, bueno, niri asko gustatu zaidan ekimen bat izan da, gustatu zaiti Urtzi Urrutiko etxearen gandik honetara iristea, eta pentsatu dut,
sustatu albistea merezi zuela, Bai, bai. eta baita ere ekartzea segure irratira eta Twitcheko gure kanalera. Bai, noski. Eta, bueno, horixe zuen albistean linka dago, bertara zerrenda horretara, YouTubeko zerrenda horretara Hori da. sartzeko, eta, bueno, Gonbitea egina dago. bai, ze politia da, baita entzutea beste hizkuntza batzuk, eta ezagutzea, ze hortik, zuzenean Wikipediara egiten dugu salto, Luistxo. Bai, Ezagutzera. askotan hitz egiten dugu, aparte, sustatuko editoriaz gain, ni wikipedista afizionatua naiz, eta ez dakit, zapatagilea banintz, zapatez asko hitz egin nizun, gaur gaia takoiak, eta gaur gaia kordelak. Bueno. Wikipedia. Hori da. Eta, tresnatxo bat erakutsiko dizuet, euskaratu egindalako. Wikishoot.me. Eta, noa partekatzera pantalla, behintzat ikusi dezagun Twitchetik. Bai, entzulei deskribatuko diegu. Bai, hori da. Eta mapa bat erakusten ari naiz. Eta da, Wikishoot.me izen arraro badauka, berriro ere sustatura joan zaitezte. Bada urte batzuk hau martxan dagoela. Bale. Ari naiz erakusten Gipuzkoako mapa bat orain. Bai, eta puntutxo batzuk ikusten ditugu. Hori, puntu gorriz eta berde zaizaigu mapa betetzen, momentu honetan, tope bateaino behintzat. Eta da, Wikipedia esploratzeko modu bada. Mapa bada, eta Wikipedia esploratzeko modu bada. Bada urte batzuk martxan dagoela, esan dudan bezala, baina hilabete honetatik euskaraz ere badago wikipedista ezagun batek, Alder Gonzalezek, euskaratu du, mintzak bere funtzionamentua, eta ez bakarrik bere azala, baizik eta edukia euskaraz ikusteko ere kapa batera iristen gara. Eta zer da hau? Bueno, Wikipedian daude artikuluak, eta gero dago datu base bat atzean izena daukana Wikidata. Eta hainbat elementu, pertsona baten biografia ez dago toki batera lotuta, baina bai bere jaioterria, adibidez, eta jaioterri batek dauka kokapen bat mapan. Eta herri horretako hainbat eraikin ere daude kokatuta, elementu interes entziklopedikoa, eta ezagutzen aldetik, interesa daukaten aldetik, eta orduan ere kokapen bat daukaten. Norbaitek, Wikipedia editatzen dela jendearen ekarpen eginetan, norbaitek ez bakarrik eman dio argazki bat, deskribapen bat, hau da, historia kontatu du, erekin jakin batena, baizik eta mapan kokapen bat eman dio, hau hemen dago, latitude eta longitude bat egin ematen den gaia, ezta? Eta orduan, esploratu daiteke mundua horrela, Ados, adibidez, segurare urbildu gaitezen, bakigu herriaren izena dauka. Bueno, ia esan bilaketa bidez iritsiko naiz, segurara, ikusi dezala. Orduan, Wikipedian dauden artikulok, segurakin lotuta dauden artikuloak aterako dira, mapa honetan. Bai, oraintxe ikusiko dugu, ze puntu desberdinak daude, urbildu naiz segurara. Ikusi segurako kaskoa nola dagoen beteta. Bai. Puntuz beteta dago. Eta aldameneko aukera baten ikusten da ze puntu diren. Orduan, dauden puntu berdeak, puntu gorriak ikusiko ditu lehenengo. Puntu gorriak daia, Wikidata elementuak daudenak seguran, baina ez daukatenak argazkirik. Eta izango dira seguraski, ze da herri bat monumentala, esan dezagun, eraikin jauregiz betetako zerba da, eta jauregi ez dian etxe zahar eta ondo kontserbatu asko dago, eta seguraski ondarearen zerean, euskal ondarearen zerrendan, etxe askok daukate babes tipo bat, eta horregatik daude kokatuta, baina hauetako puntu gorri hauetako batek ere ez dauka argazki libre bat. Eta klikatzen ari naiz orain segurako zentroan, eta aukera bat ikusten dugu irudia igo. Hau da, etxe jakin bat, San Juan Plazako 19. Hainez klikatzen orain, eta da, seguraski, ondare babestu bezala izendatutako etxe bat, baina ez dauka irudirik. Eta orduan,
voluntario batek hartu eta tresna honen bidez, hau ikusten nahi naizen bezala, irudia hartu eta igo dezake baldin eta Ados, zehaz. klikatzen dugu irudia igo, Bai, hori, eta norberaren, partekatu dezakegu. norberaren irudiak izan beharko lirateke, irudi norberak izendatzen duelako, hau irudi librea da, Bai. ezin duzu herriko argazkilariaren argazkia sartu, ze horrek eskubide batzuk ditu, eta tal, baina norberaren irudiak eta gehitzea ondo dago. Vale. Beste Puntu berdeak edo... puntu berdeak dira ja irudia daukatenak. Orduan, Ados. hainbat etxek ja badaukate irudia, klikatzen baldin badut, kale nagusiko 30garrena, hor ikusten ari gara, etxe zaharra, baina bera berrituta, zuri, harri kolore, egur, eta lorontzi berdeak ere bai, etxe eder bat, eta akian artikuluara ikusiko du. Baina, puntu hauetaz aparte, daude puntu horiak, eta dira, zenbat artikulu dauden Wikipedian segurakoak. Eta, ematen du oso gutxi daudela, hizkuntza aldaketa bat egingo dut, inglesera pasatu, eta bakarra dago, eta euskerara, ez, badaude gehiago, batzutan... Atera dira puntutxo gehiago. Trabatzen dira, bai. Ematen puntu bakarra zegoela, baina badaude gehiago. Bata izango da herria bera. Hau da, segura bera herria. Bai, Zurbano kalekoa, gugean, Zurbano kalea nora behar dut. Segura izena agertzen den, hortxe. Alde zaharra, ez dago zehaztuta alde zaharra. Igual, segura irratia du horria, baina ez da egongo kokatuta emisoraren puntu zentralarekin edo. Baina igual konpondu dezakegu. Beste gauza bat ikusteagatik, Arrue Jauregia, badauka horria, Gebara etxeak ere bai, hemen mendialde honetan zer dago? Andre Mariaren jasokundearen eliza. Kanpoalde horretan dago? Bai. Beste gauza bat hemen, Santa Cruz Baseliza. Baseliza, herriaren, bai. Bai, santutxu bat edola. Bai, baina bere, Baseliza da, Bueno, gero, hauetako, ari gara mapan ikusten irratiarentzako eta bakoitzak klikatu dezake. Eta horren, euskerara itzultzearekin batera, maparen erakustaldi honetan egin dezakeku euskarazko Wikipediaren errepaso bat. Hemen eta munduko edozein tokitan. Juten baldin bagara New Yorkera ere, New Yorkeko hainbat elementuk euskarazko horri aukiko dute. Pentsatzen dut, Empire State delako etxe horratz famatuak adibidez. Baina ikusi dezakegu baita ere, segurak, bueno, hemen dozena puntu ari gara euskaraz erakusten, baina beste hizkuntza batean, ote dago segurari buruz, herria bakarrikote. Eta pasatu gaitezke espainolera adibidez, eta puntu bakarra agertzen zait. Baina juten baldin bagara espainolez, segurako beste erekinek ez daukate horririk espainolezko Wikipedian, baina juten bagara Donostiara, mugitzen nahi naiz, pentsatzen dut Donostian gauza gehiago ongo diala, espainiazko... Tolosara iritsi gara, hor joan gara. Puntu gehiago daude, bai. Horian gora egin dugu, eta Tolosan puntu gehiago dago, baina espainolezko klikatu dut topik zentroan, txontxongiloen ezera, eta berriro ere, erakusten ari gara, Tolosan dozena bat puntu edo gutxiago, baina berriro itzultzen baldin gara, espainoletik euskarara, da xente gehiago. Esan dezagun, segura, baino dokumentatuago dagoela Tolosa. Tolosa, begira. Gipuzkoako kapital forala izan zen, ez, garai baten, importanteagoak dira, edo lan gehiago egin dute, bertako zaletuek, eta artikulu mordoxka bat Tolosan kokatuak. Eta, pues, hause zan. Begira. Beste tresna bat. Bai, eta erakutsiko dizuet beste gauzatxo bat egin dana baita ere martxo honetan. Wikipedia ez da bakarrik horriz hornitutako liburu baten men horri bat honi buruz, beste horri bat honi buruz. Hola iristen gara, bilatzen dugu eta horrietara goaz. Baina datutegi hauek oso importanteak dira. Kokapenarekin bakarrik argazkia dauka, ez dauka, horria dauka, Wikishootme bezalako tresna honekin Wikipedia esploratzeko modu bat dago. Eta beste Wikipedia esploratzeko beste modu bat, esploratzeko baino gehiago, visualizatzeko modu bat ikusi dugu baita ere martxo honetan. Bai, hemen ere aipatu genuen. Bai, hori, Wikipedia elkarteak, Susa argitaletxearekin egin dituelako
eguneratu ditu. Lehenago bazeukan multzo bat, hola, Euskal Liburu, egile, argitaletxe, bibliografia euskaldunaren datu base bat eguneratu du, eta orduan bat datu mordo bat eguneratu dituzte, eta artikulua erakutsiko dut. Baina uste dut, hau ez genuen gai hau ere ikutu, baina bueno. Bai, uste emakumearen nazioarteko egunean, zenbat artikulu zeuden emakumearen inguruan, edo politikariak, idazleak... Antzeko grafiko batzuk erakutsi nituen. Baina orain egin dutena da, eta bueno, minutu batean 11 baino lehenago erakustearren, a ber, behintzate Twitchetik ikusi dadin. Orduan, hemen ere Wikipediako datuekin, kasu honetan, badaude hor klikatu ezkero beste iturri batutara, baina, bueno, pegatu ditugunak sustatuko artikuluan, ze argitaletxek publikatu duten euskarazko liburu gehiago, azkenengo demagun 40 urteetan. Nagusiena, Elkar da, gero Erein, Susa, Pamiela, Alberdania ikuste ditugu tamainoan beste batzuk. Kopuruen araberako grafiko batzuk osatu direlako, modu automatiko xamarrean. Idazleak, bueno, emakumezko gizonezko lehenko komentatu genuen desoreka hori, honetan ere badago, gizonezkoen bola bat ikusten dugu, 3 alako da emakumezkoenak paratuta, gutxi gora bera, edo akaso gehiago. Urteko produkzioa, liburuena, beste grafiko batean, eta idazleak nongoak diren, eta hemen ere, desoreka bat dago Gipuzkoaren alde. Bai, nagusi, Bai. Eta berriro, bueno, pues, orduan, adibidetxo bat, moduko dut hau ere, esateko, bueno, lehen esan dizuet, nire gaitxoa dela hau, ez, Wikipedia. Baina, esateko, lehen esan dizuena, horri multzo bat, baino gehiago da. Askoz gehiago. Jakintza esploratzeko eta hortik ondorioak eta visualizazioak ateratzeko oso tresna importantea. Eta Wikipedia sartu gabe, gaur erakutsi dugu. Bai. Pare bat adibide horrenak. Tresna hauek ere apuntatuta, Luistxo, mila esker, beste ostegun bat gurekin bat egiteagatik, eta, bueno, ondo pasa, Bai. Bueltan egongo gea. Ostegun santua tokatzen zaigu hurrengoa, eta uste dut, oportxo behintzat, bueno, zerratiak funtzionatuko du, eta sustatuk ere publikatuko ditu artikuluak, baina akaso editore eta kazetari batzuek ere, bueno, txandaka bada ere, hartuko ditugu gure oporrak. Ondo izan orduan. Berdin, Luistxo, ondo izan, bai, agur. Agur.